Mikel, zuzara gure begiak frontean, nola ikuste dituzu herritarrak? Herritarrak bertan gelditu direnak, behintzat ikusten ditut animo oso altukin. Jendea dago benetan gogotsu, itxaro pentsatzen dute aukera dutela Errusiarrak gelditzeko, eta harrigarria bada ere, hori, danak daude borrokatzeko prest, ez? Hemen hiribarruan ez dira ia soldadu regularrik ikusten, danak die voluntarioak, armadara bueltatutako voluntarioak edo zibilak, armak hartu dituzten zibilak, ez? Harrigarria da ere zenbat jende edadetu gelditu da hiri honetan. Ez, da oso fuerte ikustea, ez? Igual eraikin handi batean da 4-5 pixotan aurkitzen dituzu horrelako jende oso edadetua, ez dela mugitu betik, eta orain baita erosketak egiteko ondoko zailtasunak, etxe askotan argindarri gabe, egoera nahiko horra bai. Egunek aurrera egin ahala, irteteko aukerak murriztu egiten dira? Bai, noski. Ez dakit noiz emitituko da hau, baina aber nun gauden. Ez dakigu nola izango dan, ez? Badakigu sartuko direla, ez dakigu setio bat jarriko dutela Mariupolen bezala edo ez, momentuz ari dira iparraldetik eta beste bi aldetik etortzen, beraz horrelako, Kiev hemen dago eta horrela gaude honetan, baina batek daki ez, nola ze forma hartuko duen erasoaldia hurrengo egunetan. Ukrainara sartzeko zuk erabili zenuen mugan gaudegu, medikan, nola gogoratzen duzu sarrera hori, hemendik egin zenuen sarrera hura? Ikusi, oso toki bitxiek zantzen gu heldu ginenean, gerra hasi eta hurrengo goizean hortzen nengoen. Eta orduan, jende etortzen zen, baina jende apurra, ez? Jende gutxia sartzen zen, ez? Orduan, ikusten genuen exodoa, baina ez zen horrelako exodo masiboa. Gero sartu nintzen, eta sartu nintzenean konturatu nintzen, ez? Zen nolako egoera dagoen aurretik, ez? Horretan hasi besterik etzen egin, eta oraindik jende irtetzen nahi da, gaur ikusi ditut Jarkiofeko irudiak, eta, klaro, hurrengo egunetan baldin bazaudete ikusiko zuen jendea jotzen da irtetzen, milioika irtengo dira. Aipatu izan duzu edo irakurri izan dizugu, Putinek nola deitzen dituen bere armada, nola deitzen duen armada bakezalea, ez? Bakearen armada. Ikuspuntu hori, Moskuren ikuspuntu hori azalduko diguzu pixkat? Nik oraindik ez dut ulertzen, hemen gertatzen dena, ez? Ukraina ez da inoiz izan mehatxu bat Rusiarentzat. Ez da izan. Gezurra da, hori gezurra da. Gezur gehiegi egon dira, ez? Bereziki Kremlinetik, ez? Ari dira hemen gerra bat edo pakete bat sortzen gerra usaltzeko, eta nik pakete hori ez dut erosten, ez? Eta horrelako bat da, hori bake indarrak bidaltzen dituela, hemen ez dira ongi etorriak. Mikel, noiz uste duzu, zer ikusita uste duzu utziko duzula Kiev? Tanke Rusiarrak Maidanen ikusita? Benetan, idearik ez. Ez dakit zenolako operazioa ingo duten, ni Rusiarrak pairatu ditut beste toki batzuetan, eta esateko ez baldin banago hemen sartzen direnean, igual hobeto. Baina, ez dakit. Xabier, une honetan ez dakit. Ez dakit zer espero. Itxurazko normaltasun dago, tentsio bai ikaragarria, baina lanean gaude, mugitzen ari gara, trenak mugitzen ari dira herrialdean. Orduan, ez dakit sensazio arraro bat, ez? Baina hau okertuko da, eta izango da segundu bateko gauza, ez? Segundu batean, pum, argindarra joango zaigu, interneta joango zaigu, hori horrela da. Gatazka guztietan horrela da, ez? Eta ja pixket gauzoi galtzen joaten direnean, eta zailago egiten denean ja bizitzea, lan egitea, gero eta zailagoa da, ez bertan egotea, baina momentuz behintzat badugu lan egiteko aukera, baina esan dizun bezala, hau okerrera egingo du segundu batean, ez?